Kaixo, ongi etorria. Polinomioekin hasi aurretik gogoratu behar dugu monomio bat zer den eta zenbait ezaugarri. Orduan gogoratu monomio batek bi zati ditula, koefizienteak eta letrazko zatia. Adibidez, lehenengoa, 4, isa berbi. Bere zatia dira, aurreko zenbakia, koefizientea dela, eta ondoren letrazko zatia. Orduan, bi hauen artean zer dago biderketa bat? Jartzen da puntua biderketa dela esateko? Ez. Orduan, puntu hori guk ez dugu jartzen. Orduan, honen koefizientea izango litzake 4 eta letrazko zatiak isa berbi. Letrazko zatiak bi zati ditu. Batetik aldagaia, ze letra bera, eta bestetik maila edo berretzailea. Orduan, honen letra da isa eta maila da berbi. Bigarren mailakoa da. Bigarren monomioak. Bigarren monomioak bi zati ditu. Aurrekoa zein da? Ez da 3, da -3, gogoratu, Ikurra ere, koefizientearen dela. Eta letrazko zatia, isa i. Oida beste guztia. Orduan, letrazko zatian, zein di aldagaiak hemen ditugu, isa eta i. Eta maila, zenbat letra ditugu hemen bat, eta hemen beste bat, ze ez badu zer jartzen da bat. Horda bat. Horda, bat gehi bat, haure da bigarren mailakoa. Urrengoa, honek, monomio honek, zer du aurrean? Ze zenbaki ez badu zer jartzen da, bat. Horda, koefizientea da bat, eta letrazko zatia, isa. Orain, zein da aldagaia, hori horreza da, isa da, eta maila, zein da berretzailea, ez badu zer jartzen, da bat. Hau da, lehenengo mailakoa. Azkena, koefizientea, ikusten duzu bezala, hemen minusa da, eta bi eren. Bider, eta letrazko zatia dator, isa ber 3. Letrazko zatia da, koefizientea kenduta, beste guztia, gelditzen dena. Orduan, hemen aldagaiak bakarra dago, isa da, eta maila, 3. mailakoa da. Orduan, hau ondo ulertu behar da, jakin behar da, koefizientea zer den, letrazkoa, maila, ze erabiliko dugu askotan, kontzeptu hauek. Gogoratu behar duzu baita ere, zeintzu diren antzeko monomioak eta zeintzuk ez. Orduan, antzeko monomioa izateko behar dute letrazko zatia berdinean. Hau da, izan badute aldagai berdinak eta maila ere berdinean. Orduan, adibidez, hemen ditugu, 1, 2, 3, 4, 5 monomio, batutzen, kentzen ari direnak. Jakingo genuke esaten zeintzu diran antzekoak? Adibidez, hau, bi isa berriro, honek paldu antzekorik. Bigarren mailakoa da, ez? Hau bai. Orduan, hau eta hau, biak dira antzekoak. Hau ez, eta hau. Orduan, bi hauek antzekoak dira, honek baldu antzekorik, berbidu, ez? Eta ez. Orduan, honek ez du antzekorik. Eta honek baldu antzekorik, bai hau. Zer da, isa bakarrik, eta hau isa bakarrik. Orduan, hau eta hau antzekoak dira, eta hau, baita ere, antzekoak dira. Eta zertarako jakin behar dugu antzekoak diran edo ez, batuketak eta kenketak egiten dira, bakarrik antzekoak baldin badira. Orduan, ariketa batzuk egingo ditugu. Batuketak eta kenketak egiteko monomioak antzekoak izan behar dute. Orduan, esan dugu, 3 isa berriru eta 3 isa berriru antzekoak direla, isa ber 3 dutelako letrazko zatia. Orduan, koefizienteak batutzen ditugu. Honen koefizientea 3 da, eta horrena 3. Eta letrazko zatia berdina dena mantendu egiten da. Ez du aldatzen. Gero dator, bigarren mailakoa. Honek ez du antzekorik. Orduan, kopiatzen dugu, dagoen bezala. Bere ikur eta guzti. Urrengoa, hauek bai direla antzekoak. Orduan, kopiatuko ditugu behaien koefizienteak. Hau da, bat, hau da, ken erdi bat. Isa. Eta nik, horren, hau dezaket, 3 gehi 3, 6. Hau, lagentzen da, eta azkena, bat, ken erdi bat, ezta?
erdiko pauso hau saltatu beteke hemendik honea? Nik uste dut baietz, ezta? Ez baduzu argi, egin dezakezu horrela, parentesiak jarrita, baina bestela egin dezakezu 3 gehi 3, 6 isaber 3, hau eta gero hauek, ezta? Zuzenean egin daiteke buruz, erresak direnean. Hemen ze gertatzen da, hau beste kenketa, batuketa izan daiteke. Antzekoa dira, bai, orduan, koefizienteak ateratzen ditugu, dugu -5 eta dugu gehi 4. Eta lehetazko zatia mantendu egiten da. Ikusten duzun bezala. -5 gehi 4, -1. Eta -1 denean ez dugu jartzen horrela. Bat hori ez da jartzen. Jarri bat dugu horrela. Hau da simplea. Gu badakigu hemen bat dagoela. Biderketak eta zatiketak egiteko monomioak antzekoak izan badute? Ez. Beti egin daiteke. Orduan, ni baldin badut hemen biderketa bat, egin dezaket. Baldin badut zatiketa bat, egin dezaket. Kasu bakarra da, zati 0 denean. Ni baldin badut adibidez, 12 isa, zati 0, hori ezin da egin. Hori izan ezik, beste zatiketa guztiak egin daitezke eta biderketak ere bai. Horren hasiko gara. Nola egiten da? Koefizienteak bidertu egiten dira. Egin behar da, 4 bider 5 batetik. Eta gero, letrak ere bidertu egiten dira. Isa berdi, bider isa. Zenbat gelditzen zaigu? 4 bider 5, 20, eta isa berdi, eta hemen batu egiten dira. 2 gehi 1, 3. Horren, gogoratu zaitez, koefizienteak bidertu egiten dira, eta mailak batu egiten dira biderketa. Horren, hemen ere berdin egingo dugu. Koefizienteak bidertu egingo ditugu, horren egin behar dugu -2 bider, bat ez dut jarriko, 8eren, eta gero bestetik mailak batu egin behar ditugu. Hemen dugu isa bat, ber 3. Guztira zer baditugu? Bat, 3. Baditugu. Biderketa egiten da, goratu zaitez, izendatzailearekin, izenda 3. Zenbakitzailearekin, 16, -1ekin, eta maila batu, bat gehi 3, 5. Gogoratu zaitez, erdiko pausau ez da egin berrik. Pasa zaitezke hemendik, honea, zenbakiak sinpleak direnean, bestela indarko litzake horrelako zerbait. Eta azkena, zatiketa. Zatiketa, ontarako nik uste dut, bigarren pausua edo erdikoa interesgarria dela jartzea. Adibidez, batuketa takeketan beharrezkoa ez den bezala, zatiketan bai da komenigarria. Eta jarriko benuke, hau, goian, 8, isa ber 4, eta hau, zatitzailea behar, 12, isa 2. Orduan, orain ikusten da arrexago, 8 12-en simplifikatu egitezke. Nola? Biak laukin. Orduan, 8 zati lau 2, 12 zati lau 3. Eta hor, joaten gara kentzen. Iak joaten dira, eta hemen dugu isa ber 4, eta hemen dugu isa. Kendu egin bat dugu. Lauken bat, 3. Horran, edituko nintzen guke, horrela. Bieren, isa berri. Ikusten dezuen bezala, batuketa eta kenketetan antzekoak izan bat dute, biderketa eta zatiketan ez. Eta erdi pausau, nik uste dut, importantea dela zatiketak egiteko. Eta sarrera ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur.